Burpan deneri eta ongietori burp saiora badakizuen bezala uda berria da eta indar berri bat ematen digu gogor burpatzeko. Pensilvanian ere hasi dira burpatzen gure lagunak amisak sekulako sasoia badute. As I walk through the valley where I harvest my grain, I take a look at my wife and realize she's very plain. But that's just perfect for an Amish like me. You know I shun fancy things like electricity. Saiontan laubur. Karekoak atalean ezagutuko duzue zer gertatzen den sopelan udaberria iristen denean. Orduan urtero etortzen naiz hona. Karimak gastronomiarekin jarraitzen du eta bere azken errezeta ikusiko duzue. Sorpresa bat daukat! Bai, zuretzako! Superheroia atalean moda, estetika aipatuko ditugu. Niri zena estetik man da. Odeiek erabaki du tabakoa ustea, zorionak odei. Ikusten alduzuen bezala programa polit bat preparatu dizuegu orduan. Listozarete mandoa utzi, segurtasunuala, ondo ipini, burpon eta orain ikusten gara. Guazen! Muskuiluaren bidea sopelan amaitzen da, zergaitik han kripta badutelako. Katolikoentzat egiazko erreferentzia bat bihurtu da, kalekoak atalarekin sopelara joan gara eta personai berezi hori ezagutu dugu momentu unkigarria bursaioan gaur orain egun. Goazen. Kalekoak. Apa, muskuluen bidean zaudete, bai? 5.000 metro ibili behar dut oraindik ama muskuluen kriptaraino. Miarritzetik nator, ibiltzen, txiro-txiro, urtero egiten dut bidai hau, niretzako oso garrantzitsua da, bakardadearekin eta nire baitarekin hitz egiten dut, bidai honetan, azkenean ere oporrak dira niretzako, zeren eta hor miarritzen nire emaztea eta zazpiumeekin, imaginatu, nahiko gogorra egiten zait. Orduan urtero etortzen naiz hona, pizka meditazioa, ez da, behitu hemen natura erdian, eta espeziala da, etorri pizka nerekin, bidaitxoa egiten, bazen. Gutxiago falta da, atseden aldi txiki bat egingo dut hemen, aprobetxatuko dut aurkeztuko dizuet nire fedearen liburu sakratua, muskuluen hitzak dira, bai. Niretzako nire liburu sakratua da, bai. Egiten dut dana al pie de la letra, niretzako hemen dagoen informazioa garrantzitsuena da, niretzako, nire bizian.
aldatuko nuke gauzatxo bat, antikonzeptiboen arabekoa, kondoiak, hemen jartzen du, kondoiak eta pekatua direla, ezta? Baina, joder, nire emaztearekin ez dakit, egon gara txortan, 7 aldiz bakarrik, eta 7 seme, joder. Osea, berriro jaio banintz, nahiago nuke, hori, kondoia jartzea eta txortan gehiago egitea, nire emaztearekin bakarrik 7 aldiz, 7 seme. Ezin da. Eskuruin itxak. Bueno, etenaldi bat egingo dut, pizka bat jateko, badaramat kilometro asko eta gogorra egiten zait. Eskerrik asko. Omukuilua. Beitu hor da. Ikusten dut kripta hor. 800 metro bakarri. Emozioa, venga, guazen. Muskuilua. Ene jainko amaitia. Zure eroetan nator. Ene muskuilua, emailak zoriontsua eta osasuna nire familiarentzako eta nirei. Mesedez, muskuilua, maite zaitut ene jainkoa. Bai, esan omukuilua. Ondo duk egingo dut, hori, egingo dut. Maite zaitu omukuilua. Ene jainkoa hitz egin dit, eta agindu bat eman dit, fededun gabe guztioi, orain ikusiko duzue, zein de, ene jainkoaren poterea, ene muskuiluaren poterea! Erronkarima atalean eunatek ideia on bat ukandu eta proposatu dio Karimari egitea errezeta bat. Badakizuen bezala, Karimak kaka itzozkia menperatzen du. Fresku, Bai. Asko bilindu behar dugu. Hola. Eta orain ikusiko duzu zelako txupa-txupsak egiten dituen beti kakarekin. Burpondeneri egunon. Hemen nago berriro eta nirekin Erronkarima atala irekiko dugu. Orain, guazen irakurtzera jaso dudan gutuna. Ikusi eta ikasi! Erronkarima. Kaixo Karima, Eunata deitzen naiz eta ordiziatik idazten dizut. Egunero saiatzen naiz kaka izozkia egiten eta ez zait ondo ateratzen. Horregatik, gutun bat idazten dizut beste errezeta bat ikasteko eta nola ez kaka osagarri bezala. Ondo liteke ere jokin gonbidatzea errezeta berria preparatzeko. Badakit oso txarto pasatu zuela kaka izozkiarekin.
suerte hon eta gora gastronomia burp saioan. Musuk Eunate. Eunate eskerrik asko, zuretzako. Bueno, orain Jokini deituko diot. ¿Qué pasa, Jokin? Zelan, ondo? Sorpresa bat daukat. Bai, zuretzako. Etorri ona. Venga, orain arte, musu bat, agur. Eta orain, kaka prestatuko dugu. Nekane! Nire pizukidea da. Nekane, zoaz komunera, mesedez! Nekane, eskerrik asko, ze polita zure kaka! Ze polita! Ikusi duzu, ze alimentazioa, dauka. Oso ona! Karima! Aupa, Jokin! Aupa! Zelan! Ondo. Zera, hori da sorpresa? Sorpresa? Zer egingo dugu? Txokolatezko eta kakasko txupatxusak. Polita, ez? Bai. Lehenik, txokolatea eta kaka nahaztu eta berotuko behar ditugu. Hemen. Bai? Txokolatea, ura, eta... Kaka. Bai. Zerra, txakur baten kaka bat? No, nekanen kaka. Nire pizukidea. Nahi baduzu, kanela pizka bat ipini alduzu, Toke bat. Jokin mesedez birrindu hau. Zer, hauekin? Bai, lagundu. Birrindu, eta hemen bota. Zeto nik anima. Eskerrik asko. Ez odegat. Kaka, txokolatekin. Nahazten. Hola. Hau zuretzako. Hala. Goitu botatzeko. Mila esker, Karima. Horregatik. Zeu zaina. Bueno. Luego beste sorpresa daukat. Zugusak. Gozokiak. Lagundu mesedez, Eta hemen, bota. Bat. Ondo! Esa le gustas, Barkatu, Karima. Joki! Hai, ama! Hau hemen, asko nahaztu. Zer zati, kakasko zatia. Zer polita. Nekane. Zorionak. Da, Karima. Ikusi, Zati, kakasko zatia. Ikusten dut. Bai. Bueno. Orain, lagundu mesedez Jokin. Bai. Otsgailuan bota, 3 ordu. Eta jan. Ikusi? Eta ikasi! 3 ordu pasatu dira eta orain Karimaren txupatzupzak dastatuko ditugu. Bueno. Ona. Ze joia. Guazen? Bai, guazen. Hori, zuentzako. Sorpresa duzu. Ikusi duzu. Ze polita. Okan dut ere. Honegin.
Karrimarekin, haupa gastronomia burtsaioan. Karrimak zure ideia erroenak egin alditu. Gutun bat bidal ezaiozu. Karrima barkate, posta kutsa, bat 0 lau zazpi, lau zorzi, 0 zorzi, 0 Bilbo. Badakizuen bezala superheroiak ez dira beti politak. Superheroia atalean estetik manekin ego naiz Bilbon eta ikusiko duzue berarekin nora polita izan. Tonto. Superheroiak. Haupa, nire izena estetik man da, eta modaren eta gustu finaren alde borrokatu egiten dut. Zeren eta, ideal bizitzea da nire helburua. Estetikman arratsaldeon eta ongi etorri Euskadira, plazer bat da olako personalitate bat ukaitea gure herrian. Alo, Jokin. Superheroi bat zara eta ez duzu kaparik. Zergaitik? Kapa, guztiz modaz pasatzea dago. Batman pelikularekin, 2009an ondo zegoen kaparoatea. Orain eraten dena zera da ikusi, The Pink Leopard, African style moda with Hello Kitty. Erakutsiko dizuet zeintzuk diren nire armak, nire plumazko abanikoa. Batzutan jendea indoa hortera, no cool, nire aztorabioak ematen dizkit, horrela. Nire pintzelak, edozein larrialdietarako. Hemen koloreak emoteko. Ai, ikusi. Eta gogoratu, arroza dela nire kolorea. Hau da nire armarik kutunena. Modako James Bonda naiz. Horran nola ikusten dituzu euskaldunak? Guztiz desfasautak. Hemen denda ikaragarri onak daude. Eta jendea doa eta alproja bat egin da, La envidia es como un puñal. ¿A quién se lo voy a clavar? Aunque recuerdo que la maldad siempre se vuelve palabrería y obsesión. Producen muy mala impresión. Te comento que insultar. Gure mundua aldatzen aldugu legintzarekin? Bai, ni mundua aldatzera torri naz. Ni Madrilen hasi nintzen lan egiten, gozakutzen duzu La Moraleja, auzoa Madrid. Lehen zen, auzo bat jonkiak, jendea txandalarekin, ardoa kartoietatik edaten, eta ni joan nintzen, eta ni naiz fashion agent bat bezala, eta zaratzen dut jendea, eta horren ikusi da, Madrileko auzorik glamena. Hor daude Real Madrileko futbolistak, famatuak, ikaragarria. Ez duzu uste batzutan sobera dela, gehiegi, zan nahi dut hori, pizkat... Arazoa da, ni modaz, aurreraturik nago, ni naiz Madonna bezala. Madonna adibidez jartzen badu hemen kasko bikingo bat, eta gero txoni guztia joango dira kasko bikingo batekin. Here it comes, dripping like a watermelon over I did things when in wrong. I Ideala. won't be repeating back at Ideala. home. Eskerrik asko, estetikman, plazer bat izan da. Bai, Eta musu bat? bueno, bi muzu. Makillajea gaitik da, Baita da hori, Polita eta irosoa gainera. Ondo... Oso zarta zen,
Izut, moten bat ditut emon. Oi, loka. Badakizuen bezala, tabakoa arriskutsua da osasunarentzat, hori ez da berri bat. Odeirekin ego naiz, eta tabakoa utzi du. Nahiko aldatua iruditu zait, eta benetan flipatu dut. Berekin teknika batzuk ikasiko dituzue. Burkeriak. Aupa Odei, kaixo, zer Bai, duz? Jokin, superondo. Te txiki bat hartzen, hori? Bai, te bat, hementxe. Eta kafea zer? Kafea bizia. Tabako bezala. Ikusten zaitut pizkat, dakit, urdurrik edo... Efekto sekundarioa bakizu, tio. Erretzari usteaz. Fumar es un placer genial, sensual, fumando espero, que tanto quiero, los cristales de arena ventanales, y mientras mi vida no consumo, porque flotan. Utzi duzu tabakoa. Sí, eta azkenean, eskerrik asko. Zenbat egun? A ber, 55 ordu. Hori da, antzu hiru egun. 55. Zer egiten duzu hori ospatzeko Jo, jai txiki bat eta kriston aniversario jaia ingo dut bihar. Kapritxo txiki bat, zigarreta baterik. Ez tentatu zita guabe, me cago en la hostia, kentazaztu gainetikan, Hemen dut. Orduan, Katuko ez egon hemen pizkat, baitugu zailtasunak odeiekin ez da gelditzen, orduan, Lasai. planoan. Zaitez gurekin. Orduan, zer izan da zure teknika tabakoa usteko? Nire teknika tabako usteko, lehenengo probatu nuen, denetarikan probatu dut, Jokin, lehenengo probatu nuen teknika izan duzan, erretzen nuen baino gehiago, erretzea, Y el devaneo sentí con más deseos cuando sus ojos veo sedientos de gehiagi dala, zertarako ditugu gorputzeko zuloak, Dando mi bien, en mi fumar un edén, dame el humo de tu boca, ay, dame que mi pasión provoca, corre que quiero enloquecer de placer. Zergaitik erabaki duzu momentu batez tabakoarekin ustea? Gaizkinen bilen, Jokin, gaizkinen bilen, tio. Osea, tabako erabiltzen nuen denetako, ezta? Jateko, kaka egiteko, txortan egiteko... kirola egiteko... Lan pulmoiak, tio, osea, espergaizki, egun osoa zulaka, koizan esnatza zarenean... Zarria gaizki dena, tio, eske, tabakoa oso mingarria da, tio, oso mingarria, pakete tabakoetan jartzen du, osea, ez Zer dago... pakete egunero? Zara pakete egunero, 3. Acrata español, sin bronquio ni pulmón, producto nacional, guay churubá, que corra la nicotina, guay churubá, hay ducados en la espina, guay churubá, que corra la nicotina, guay churubá, venga a vivir al estatus. Odei, nahi nuke jakin zer izan da zure teknika, uste dut segurazki hemen Euskadin jende askok zure bidea nahi duela hartu. Bigarren teknika erabili nuena, zer izan duzan. Tabakoa txorixo batikan sustituitzea, eta, egia esan, ez da teknika txarra, ze astirikan ez duzen baten tabakoa erretzeko, baina, bakizu, kolesterola gora, Zer bat txorixo dirua... egunero, jakiteko, 50 txorixo. lortu duzu ja tabakoarekin. Bai, azkenean lortu dut. Esatea, fuck the tobacco. Fuck de tabak, tio, fuck de Marlboro, fuck de Chester, fuck de marka guztiak, tio. Dukados, Fuck de Ducados. hori da. Eta nola lortu duzu, hori nahi nuke jakin. Oso teknika sentziloa, akupuntura, txo. Espezialista baten gana joan nintzen, hor 300 euro ordaindu nizkion, momentuan, eta bakizu, horratzatzeko lasartuta gorputz osoan zehar, hemendik eta handik eta hamik eta... Zorionak Odei, Bai. eta laizter arte. Laizter arte Jokin. Pasivo fumador, salud al por mayor, el negro es tu color,
Eskerrik asko Burfer, hemen amaitzen da gaurko saioa, asteburu on eta agur. La